Ni Aitziber Makasaga naiz, zeraindarra eta nire egunerokotasunen ba lanbidez zerain paisaia kulturalan kudeaketaz e, arduratzen naiz eta bueno ba turismo bulegotik ba zeraina datozen bisitariei ba e, zerain erakusten diegu ba lehen sektorea eta zerbitzuak lotuz ba herria biziri mantentzeko badaukagun jardunean nire egunerokotasunen garapen iraunkorran alde lanean diardut eta ba, bertan herri proiektua aurrera teatzeko e, auzolanen oinarrituta ba, era demokratiko batean aukeratutako e, udala daukagu zazpi ordezkarirekin eta zazpi ordezkari hauek ba, buru diela ba, komisio edo ezberdinak ditugu, lantalde ezberdinak ditugu, ba herrian alde lan egiteko. Herritarrei ba tokatzen zaio, ba lan egitea proiektu hau gauzatu da den, eh eta bueno, ba bideo hau edo sistema honi ba uzolana deitzen diogu, ba bateko bide garbitzeak bezala, ba bueno, ba gaur egun, ba bestera batean, ba biltzen gea, ba herriko lan ezberdinak egiteko. nik bidei egingo nituzke momentu hontan, alde batetik zera indarrei, erritarrei, ba, etor daitezen auzolan, e, auzunlalanean parte hartzea, ez? Eta ba, hartu ditzagun danon artean erabakiak eta gero denon artean egin ditzagun, ba, herrian ditugun herri proiektuak, ba, herria biziri mantendu dadin. Eta bigarrena, dei bat, baia erritik kanpo, ba, gure goian dauden politiko hiei egingo nieke, ba, fiska bat herri txikiekin sinis dezaten, gure proiektuan sinis dezaten, eta ba, beraien laguntza eman dezaten, ba, naiz da, krisi egoera batean egon, ba, ba, herri bakarrik aurrera eraman gabe, ba, herri txikakian kine aurrea jarraitu dezaten lanean. nik egindako bide hauei e, Benito diren loretxoak kanta jarriko nieke, eskitzuren e, bertsio berrian edo tonu berrian, eta e, zergatia, ba, bueno, e, loretxoa izango litzeke baso artean dagon erriska hau, eta herritarrak izango gea beraeri begira dagon ba, aurra, eta ba, bueno, denon artean aurrera egiteko ba, arantza kendu behar hori, oztopo guztiak kendu behar hori, ba, gero herriak aurrera jarrai dezana.